Egunon eta ongi etorri Digilabera, Ikerlaneko teknologia digitalen laborategira. Digilab da gure Ikerlaneko teknologia digitalen laborategi berria, infrastruktura singular bada, estatu mailan dagoen aurreratuena, eta bertan gure helburua da ikerketa egitea teknologia digitalen inguruan. Ikerlan beti izan da lider bat, lider teknologikoa, aitzindaria, punta-puntakoa teknologi hori merkatua ekartzen. Digitalizazioa gaur egun da bektore oso garrantzitsua gizartea eta industria transformatzeko. Azkenean, teknologia digitalek transformatzen da gure bizitza, zelan erlazionatzen garen, zelan konsumitzen dugun, zelan entretenitzen garen, eta baita enpresetan transformazio hori gertatzen da, bai euren produktuetan da euren zerbitzuetan. Funtzio gehigarriak osatuz, lanpostu berriak sortuz eta ekonomia berri bat sortuz. Eta zorionak eman behar dizkitzuet benetan eta eskerrak baita ere Euskal Industriaren alde egunero egiten duzuen lanagatik. Eta postu berri hau hain zuzen ere horretara bideratuta dago zalantzari gabe. Digitalizazioak emoten da funtzio gehigarriak makinei, adibidez, eta makinak inteligentzia horrei esker izango die gai autodiagnostikatzeko errore posibleak eduki beharrena etorkizunean, eta kasu batzuetan bai erreparatzeko euren burua fallo bat dagoen momentuan. Nolabait, makina inteligenteak sortuko die digitalizazioari esker. Azkenean gure herriaren eraldaketa prozesu honetan protagonismo handia daukazuela, eta horregatik eskatzen dizuet jarrai dezazuela bide beretik, aitzindaritza lan horretan, eta gu erakunde bezala elkarlanerako prest gaude, eta hemendik aurrera horrela jarraituko dugu zalantzarik gabe.